Arrangoitzeko ausapesak UMP alderdiko ja Michel Kolok uko egin dio sexu bereko bigizon elkarrekin ezkontzeari. Kolok bide honen bitartez azaldu ditu bere jarrera homofoboaren arrazoiak. Ez nizadoz bigizon elkarrekin ezkontzearekin, ez da naturala. Ipar eskualerian popatik emaiteko aski dugu Frederik Espainiak. Onda, Espainiak aipatu dugunez lurralde elkargoarena zertan da? Bideo hau egin dute esplikatzeko. Ez da giro iparralden elkargoa pikutara joan da. Iparraldek oiategia dirudi, ta Frederik Espainiak zikin jokatzen ari da. Egunetik egunera, frantximenten itzale. Tira, badirudi luze joko duela kontu honek. Ez esan oraindik ez duzula interneten berandu egizaioa ikusi. Asteartero argia.comen.